Eman digute bideo bat soinurik gabe eta soinuak sartzen gabiltza, baina beste objektu batzuekin. Irudienean egiten ari garena da gaur soinu efektuen tailer txiki bat, bereziki foley artisten munduaz enpapatzeko, eskoletatik etorria talde batzuk eta prestatzen ari gea pelikula bat, goiti bera soinu guztia egin, soinu banda eta soinu efektu guztiak eraiki. Zuek azaltzen duzuenean nola egiten diren horiek, ikasleek eurek badakite, hori gerora sartzen den zerbait dela edo? Bueno, antzematen dute segurazki trampa batzuk daudela filmen atzean, baina esain besterako, ez? Azkenean errodai bat nolakoa dan, nola normalean ez dugun ikusten, gauza horiek ez ditugu nabaritzen, baina azkenean zinema eraikuntza osoa da, ez? Eta erresa da edo buelta asko eman behar zizkio buruari? Bueno, ze pentsa egin behar da objektu bakoitza ze nolako soinua egin ahal duen eta nola sartu. Adibidez, momentu baten oina bustita daka, orduan honekin bustita daka oinan soinua eta pentsatu dut, besten mazeta bat daka, eta orduan mazeta eta bustia arteko zea soinu horiek. Zineman trampa asko dago, ezta? Hala? Bai, batzutan pentsatzen duzula, adibidez, esaldi bat korrikan doazela eta adibidez koko bat izan aldela eta bai, trampa pila bat daude. Beraz, hemendik aurrera pelikulak ezberdin ikusiko dituzuen? Fijatuko zarete zela egin dituzten zareta bakoitzak? Ba, ja, pentsatuko dugu gehiago nola egiten duten eta hori eta asmatu ere. Gero nivelak kontrolatuko ditugu, hain goz? Baina honekin igual probatu ez.